Urtero bezala, La Salle Legazpi ikastetxeak eskulanen erakusketa antolatu du. Maiatzaren 30 eta 31an, La Salle Legazpi ikastetxeko haur hezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH-ko ikasleek egindako eskulanen erakusketa zabalik egongo da eskolako gela anitzean. Ez da ikasleek egindako eskulanen lehenengo erakusketa. 2012-2013 ikasturtetik ari gara gure artelanak familiekin partekatzen. HH2ko haurrek esperimentazioarekin lotutako artelanak partekatu dituzte. Botila sentsorialak, margo mota ezberdinen erabilpena, argazkiz betetako mural bat, eta abar. HH3, 4 eta 5 urteko umeak euskal nortasun kultura ezagutzeko Santa Luziako feria prestatu dute. Zaldiak, oiloak, barazkiak, etorri eta talo goxoak ere dastatzeko aukera izango duzue. Aurten, LH lehenengo eta bigarren mailak arte hezkuntza garatzeko proiektu batean oinarritu dira. Testuinguru hurbileko adierazpen artistiko batzuk ezagutu dituzte: Jeff Koons, Frank Gehry eta Louise Bourgeois hain zuzen ere. Horretarako, teknika ezberdinak erabiliz lan berriak sortu dituzte. Hirugarren mailako ikasleek marrazki teknika ezberdinak aztertu eta sormena lantzeaz gain, ikasturte honetan garatu dituzten proiektuekin loturiko eskulanak sortu dituzte. Birziklatutako materiala erabiliz jostailu originalak egin dituzte. Beirazko poteen apainketa, artilez egindako txanoak, paperezko loreak, etxe ekologikoak, erlojuak. Laugarren mailako ikasleak Kandinskiren estiloa oinarrituz artelan propioak sortu ditugu. Arkitekturaren lilura proiektuan gure gustoko jolastokia diseinatu eta maketa eraiki dugu, proposamenak aurkezteko material birziklatua erabiliz. Horrez gain, irakurketa estrategietan azaldutako itsasontziak, txotxongiloak, komikiak eta abar egin ditugu. Zientzien barruan atmosferaren geruzak ikasteko eskulanak egin ditugu. Bosgarren mailako ikasleek bidegabekerien inguruko hausnarketa egin dute eta kartozko maskarak osatu dituzte, elementuak irudikatzeko forma eta kolore ezberdinak erabiliz. Baita ere, modak gure bizitzan eta planetan duen eragina aztertu dute. Horri esker konturatu dira moda azkarren aurrean arropari bigarren aukera bat eman behar diogula. Beraz, kamiseta politak sortu dituzte. Seigarren mailakoak pentsamenduaren islada sormenaren bidez irudikatzen saiatu gara Tipart proiektuak eskainitako baliabideekin. Koloreak, formak eta espazioaren kudeaketa uztartzen dituzten artelanak hain zuzen. Horrez gain, ahalik eta jasangarrienak diren ekoetxeak diseinatzeko aukera ere izan dugu, maketa desberdinen bidez, gure ingurumena zaintzen dituzten ohitura oinarritutako bizimodua posiblea dela erakutsi digute. Gainera, kurtsoan zehar egindako beste hainbat eskulan ere dituzue ikusgai: zorroak, saskigintzako saskiak, matematikako tribialak. DBH-ri dagokionez, EITB metodologiaren barruan landu dituzten proiektu ezberdinen produktu eta azken lanak ondorengo hauek dira: Alexandro Handiaren eta Z bidearen inguruan egindako lanketa, Amerikako aurkikuntza, Egiptoko zibilizazioa, Erromako hirien Olinpiar Jokoetako banderak, zelulak, bizitzaren erlojua eta abar. Hau guztia ikusgai egongo da gaur eta bihar. Animatzen zaituztegu gure erakusketa ikustera. Etor zaitezte!